Badakizu itsasoko urak balio duela bateriak egiteko? Ez zuzenean noski, itsasotik elementu bat atera eta ura erabilita. Baina balio du. Baterietan onar dezagun, litioa da izarra. Denok dauzkagun mugikorretan edo gailu elektronikoetan bateriek litioa erabiltzen dute. Eta autoetan, eta patineteetan, eta bizikleta elektrikoetan, hori da litioa oso atomo txikia delako. Horrek esan nahi du oso volumen txikian energia asko pilatzen duela. Begiratu taula periodikoan non dagoen. Baina itsasoan ez dago litiorik. Hain zuzen ere, litioak bi arazo ditu. Eta horietako bat da. Oso litio gutxi dago munduan eta herrialde askok kontrolatu nahi dituzte iturriak. Horrek eragin ditzake gerra komertzialak eta bestelakoak. Bigarren arazoa da, litio ez dela guztiz segurua. Urarekin erreakzio kimiko bortitz bat egiten du. Baita airean dagoen ezetasunarekin. Eta noski, zu hartzen baldin badu, hori ezin da urarekin itzali. Litioa aukera onena da, baina arazo handiak ditu. Baina galdera da, eta litioaren partez beste elementu bat erabiliko bagenu. Taula periodikoan litioaren azpian sodioa dago, justu azpian. Beraz, antzeko ezaugarriak ditu. Eta sodioa itsasoko uretan dago. Beraz, sodio asko dago munduan eta denok dugu sodioa eskuragarri. Badu arrisku pixka bat? Bai, baina ez litioak bezain beste. Eta ez du hainbesteko energia ematen, baina nahikoa da, erabilera askotarako. Eta batez ere, sodioak ez du gerrarik eragingo. Ikasten dugunean nola erabili, sodio izan daiteke litioaren ordezkoa. Erabil dezagun litioa bateria gutxi sofistikatu batzuetan. Eta sodioa gainerako baterietan. Zergatik ez?